Bideokonferentzia bat grabatzeko aktibatu behar dugu Meetean nolako funtzio. Bilatzen dugu konsolan aplikazioak, Google Hangout, hortze bagoaz configuración de Meet, eta hemen aktibatu behar dugu grabación edo emisión. Bigauzak aldi berean aktibatuta izan dituzte. Bideokonferentziaren antolatzeko onena da kalendarren bidez egitea. Sakatzen dugu ordua, girtzen dugu informazioa, antolatzen dugu hemen bideo deia, Hangout Meeten bidez, hemen izango da kodea, hau txerta ezakegu korreo batean, Googlean, Classroomean, ezulekoan, eta hemen gonbidatzen dugu nahi dugun pertsonak. Pertsona horiek korreoan jasoko dute gonbidapena, eta esteka sartzeko bideokonferentzia. Hemen gordeta daukagu. Gonbidatzen da jendea, eta sartzeko bideokonferentzia horretan bakarrik sakatu behar dugu hemen agertzen den esteka. Sakatzen dugunean esteka, hemen agertuko da Meet, sartu beharko naiz bideokonferentzia. Nik antolatuko duenez, sakatzen ditugu 3 puntu horiek, eta badago grabatu bilera. Hasi naiz grabatzen. Abisatzen digu, jendeak jakin behar duela hori grabatuko dela. Ematen dugu onartzeko, eta mezu honetan ikusiko dugu hasi dela grabaketa. Behin, Meetetik ateratzen bagara, gure drebean dituko da karpeta batean Meet Recordings eta hemen izango dugu bideokonferentzia. Hori depende ze aplikazio daukagu, ikusiko dugu edo bihurtuko da edo egingo da eduguna. Eta honena, da ikasleekin partekatu badegu kalendarren bidez, agertuko da zaigu Hangout Meet eta hemen esteka honetan ikasleek ere izango dute bideokonferentzia grabatuta. Ondo izan eta mila esker entzutagatik.